Gizartean gero eta ugariagoak dira aldaketak. Egunero erronka berriak agertzen dira, eta ezin dugu aurre ikusi zer nolakoak etorriko diren. Gizarte eredu berri honetan bizi ahal izateko eta erronkei era autonomoan aurre egiteko beharrezkoa da STEAM hezkuntza. Zientzia, teknologia, ingeniaritza, artea eta matematikak diziplinartekotasunean landuko dituen hezkuntza da STEAM hezkuntza. Edukiez harago, STEAM konpetentziak garatuko dituzte, 21. mendeko konpetentziekin batera. Arazoei aurre egiteko gaitasuna, talde lana, pentsamendu kritikoa, komunikatzeko gaitasuna. STEAM hezkuntzari esker, STEAM konpetentziak garatuko dituzten STEM profesionalak izango ditugu etorkizun hurbilean. Egoera ordea kezkagarria da. Dagoeneko handia da STEM profesionalen beharra, eta etorkizunera begira ere handia izango dela aurre ikusten da. Izan ere, beranzko joeran jarraitzen du halako ikasketa eta lanbideak hautatzen dituzten gazteen kopuru baxuak. Eustaten datuak dira hauek. Azken urteotan, beranzko joera hartu du unibertsitatean STEAM ikasketak hautatzen dituzten ikasleen kopuruak. Nazioarteko datuen antzera, Euskal Autonomia Erkidegoan ere neskei erreparatu behar diegu batik bat. Eustaten iazko datuek erakutsi dute batxilergoan jada aldea nabari dela. Neskek joera handiagoa dute hezkuntzarekin, osasunarekin, ongizatearekin eta giza zientziekin lotutako ikasketak aukeratzeko. Joera txikiagoa dute ordea, zientziari, teknologiari, ingeniaritzari eta matematikari lotutakoak aukeratzeko. Lanbide heziketan eta unibertsitatean ere beranzko joeran doaz STEM ikasketak. Eta emakumeen artean, 21% eta 9% hautatzen ditu urren ez urren. Gainera, STEM ikasketen barruan, osasun zientziak eta zientzia orokorrak hautatzen dituzte. Ez ordea, ikasketa zientifiko-teknologikoak.